mailako sariak banatuko ditugu. Eta de mailan, epai mailan aritu direnak, Jon Ordoñez Garmendia, Maitane Legarreta Etxezarreta eta Miguel Angel Mintegi Larraza izan dira. De mailan ere, bertso eta prosa izan dituzte aukeran eta bertsoen ataletik hasiko gara. Aipamenak banatzetik. Bertsoen atalean aipamenik ez da banatuko, utxik ustea erabaki da, eta bigarren saria banatuko dugu. Bigarren saria aurrerakuntza bertso sortarentzat izan da, egilea Amets Zubizarreta Etxaniz. Eta bertso atalean lehenengo saria, Kimetz Furundarena Agirrerentzat. Bere lanaren... Bizitzan preso da bere bertso sortaren izenburua. De mailan prosan, 2008 eta 2009an jaiotakoen artean, hiru aipamen sari banatu dira, aipamen sarietako bat, Ganbarako soinuak idazlanari, egilea, Aiora Jauregi Pagaldai. Beste aipamen sari bat, baso magikoa idazlanagatik, Jare Gorostizu Iturberentzat. Eta hirugarren aipamen saria, idazlana beldurrak atzean utzita, egilea, Adei Enparantza Agirre. Hirugarren saria, idazlana Amamaren Herentzia eta egilea, Ilazki Irizar Aranburu. Bigarren saria, Moñin idazlanagatik, Duna Urteaga Jauregirentzat. Eta lehenengo saria, idazlana Maili eta Heriotza, egilea, Ane Malkorra Mendizabal.